Karizumako bosgarren domeka honetan, azken txapan gagoz, zuzen eta adulterio egitea salatuko emakumearen aurteko topaketa. Eraldatzailea aurkeztu duzku, evangelioa. Historia honek jaungoikoaren errukiaren eta bizimodu barriari ekiteko egiten duzkun, deren barri emoten dau. Jaungoikoak ez gaitu kondenatzen, salbatu egiten gaitu. Farisearrak adulterioaren harrapatutako emakumea doroie, Jesusen aurrera. Legeak karrika hilteko agindu emoten dau. Baina eurek ez dabe justiziarik nahi. Jesus ez probau egin gura dabe. Ze egin dau Jesusek? Ez dau kondenatzen. Baina esaldi bilibilaz, erantzuten dutze, zur eta lur itziz. Zuetan pekatu barik dagoanak jaurti deiola lehen harria. Salatzaileak banan-banan joan egiten dira, inorez dago eta pekatu barik. Frantzisko aita santoak gogoraten duzku, jangoikoa ez da balkatzea sekula nekatzen. Gugara bere errukira joatzeaz nekatzen garianak. Jesusek jangoikoaren aurpegi errokitzoa agertzen duzku. Pekatarien eriotza ezik, pekatari bihurtu eta bizi daitela gura dabanaren aurpegia. Hasiera barria. Danak joan direnean, Jesusera gauza dinotxo emakumeak. Ni bez zaitutko aiztetzen zoaz eta ez egin barriro pekaturik. Jesusek ez deutzo garrantziurik kentzen pekatuari, baina ez dau pertsona txikitzen, aukera barria ematen deutzo. Jangoikoak hasiera barria eskaintzen duzku guri be, ez dutzek gure utzegiteari begiratzen. Bere maitasuna beti eta handiagoa, aurra begiratu esatzera. San Pablo dino bigarren irakurgaian, antzean gelditu dena zaztuta aurrera joaten da. Batzuetan geure utzegitean marrapatuta garatzen gara. Aldatzea ezinezkoa dela pentsatuta. Baina jangoikoa dinosku, zeo zer barria egitera noa. Bere ongi nahian uste osoa jartea eta itxaropenez, baskorako bidean aurra egitera deitzen gaitu. Atzera beha eta Frantziskoak dino, jaunak ez dau atzera begiratzen, orainera eta etorkizunera baino, berak beti berregiten gaitu alako. Baina errebok, jauna ez gaitu kondenatzen, altxatu egiten gaitu. Karizuma honetan, aurreratu gaitezen bere errukiara batez be, autotzen bidez eta onartu daigula bere maitasunak dakarskun aldaketa. Gure jauna, zure semiak bere bizian moteraino maite izan eman mundua, izo geuk ere maitasun bera izan daigula beti. Otoetxonek karizumako bioz barritasun ausardia aurrera egiteko deia egiten duzku. Ez bildurra gaitik, edo bete beharra gaitik, baizik eta Kristori eragin dutzen maitasunak geurak bultzatuta, gogorazaton duzku ez dago zala bakarrik. Bide espiritualean, jangoikoa laguntzen eusten eta gidatzen gaitu. Espiritualki otoitza kanpotik ez ezik, barrutibe pasko misteriagaz bat egiteko gonbidapena da. Besteen zerbitzuan, sakrifizioan eta entregan adierazaten dan maitasun berrenoslearen parte hartuz. Gure bihotza, muturreraino maite daban Kristoren agaz konformateko erregoa da. Otoitzau guztiz paskoa eraldatzaia da. Karizumaren azken txampan gogokatzen gaitu, gurutzari begira, ez tragedia gisa, maitasun leku goren gisa baizik. Maitasun hori gure egitera gonbidatzen gaitu, ez bakarrik hitzekin, baizik eta entregako ekintza zehatzekin. Entzune izu jainkoa guztiona. Eta gizu sakrifizionek, garbitu gaizola kristau sinesmenaz argitu gaituzunok. Horein gaineko toitza honetan, ikusten dugu eskaera oso simplea dala, baina la eta bide sakona da. Bertan, gure kristinau bizitzerako funtsezkoa diran bi gauzak autotzen duguz. Lehenik, jangoikoak argitu gaituala. Fedea oparitu duzku. Bere hitza eman duzku, Kristoen aurpegi erakutsi duzku. Batzuen ilunpetan dabilen mundu baten erdian, argia jaso dagoen herria gara. Beste zeo zerbea autortzen dugu. Garbitu behar duguz garizuma fedeak argituta. Gure bizitzan, undino garbiketa, garbikuntza, eraldaketa behar dagoenaz, konturatzen garan garaia da. Tamen zantzeta bigarren opari hondia. Kristoren sakrifizioa Eukaristia bakotzean eguratzen dana. Ez gatoz bakarrik gogoratzera zer egin eban Jesusek, baizik eta bere emoitza parte hartzera, zeinak indarra baitu gu garbitzeko.
sendatzeko eta gure bihotza Jaungoikoaren gana birbideratzeko. Baltasunez, konfiantzaz eskinitako dugun sakrifizionek, Kristorenak eta gure sakrifizioak berari lotuta. Garbito eta presto gaizana, ubilduko dan Pasko bihotz barriei batez ospatzeko. Kristo dagu eta maitasunen adizkita eta izan dan gizadiaren maizu eta eredu. Zu jauna, garizumako basamortuaren bidez urtera barriaren bidea zabaltzen dutzazu. Eleizari, bihotz, damutu eta humilduaz mendiz santura. Eltzen biztu, egun, jugani itunaren herri izateko bokazioa. Zure izena bedinkatu. Zure hitza entzun eta zure miragarriak pozez ikustera deitua izan dan herri izateko bokazioa. Garizumako 5. prefazioa. Gaurko prefazioaren garizumako garai honetan bizitzen ari garen edertasuna handiz laburbiltzen daben berbak aditzen duguz. Jaungoikoak eleizari ezodo barriaren bidea edegitzen dutzola esaten jaku, garizumako basamortuan zer. Basamortu horiz da geografiko, espirituala baizik. Bioz barritzako bidie da, egiarena, jaungoiko hori leku usten dutzon isiltasunerana. Israelgo eliales gube Paskoa arantz Jaungoikoa bakarrik emon daikegun askatasunerantz. Ez gara junpetan ibilten, bere hitzak idatzen duzku, eta bere graziari entzuten dutzo komunidaderen harimien animatzen dau. Eukaristia hau gaur egun basamortuan gera leku bat bizatea, harima frestatzeko eta gure bokazioa berpisteko, ituru burguru bat. Aliantzako barria izatea, paskorantz itxaropen ez doan herria. Jainkoa guztiduna, egizu orain, Kristoren gorputza dolekin bat egin dugun esker, haren gorputzako atal izan gaita zela beti. Jaungoikoaren gorputza eta dola jaso ondoren, esango dugun otoitzak zehozer oso sakona, eta Frantzeskoa eskatzen dau. Konta izuz beti Kristoren bidien artean, haren gorputza dol jaso baitugu. Ez dugu zehozer abstratua eskatzen, benetako Kristorena izatea eskatzen dugu. Bere gorputzeko kide biziak izatea, oda, eleizakoa. Eskari hori apala da, jakin baidakuilako ez dela nahikoa bat egin izana. Orain, utz edegigun gure buruari, berak eraltzen munduan jaso duguna izateko. Gorputzo mona, izuritako dola, zelba dugun maitasuna, ozera gut, izan behar garela. Bedinkatu egizu jauna, zeure errukia, itxaroten dagoen zure herria, eta moen zu bihot zabalezu argiturik eskatzen dagoena. Otoitxau euskaritiak armaitzen dau, komunidad konfiantzazko jarrera beraren jarriz. Jaungoikoa bedinkatzen gaitu. Jainkoa errokirra da. Jainkoa behar duguna emoten duzku, eta behar genduenanik ez genkian. Garizua bizitzea konbidatzen gaitu, ez alegin bakartik izan, baizik eta jainko gidari, inspiratzailea, eta moio paro bati eskeroneko giza. Espiritualki oso ondo eskatzen be, irakasten deusku. Ez edo zer gauza baizik eta jaungoikoa, ispiritutako bihotzetik sortzen dana. Gure desioa otoitzean. Itzaintzutean, bihurtzen garbitzen joateko gonbidapena da. Aste hon izan, ikusiko gara.